Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Herriz herriko ibilbideari jarraituz gaurkoan Berriobeitira etorri gara. Goazen ikustera Berriobeitik ze gauza eskaintzen dizkigun. Eta gaurkoan hemen gaude, Berriobeitin, eta hementxe dugu Koldo, Berriobeitiko alkate ordea, okerrez banago? Hori da, bai. Egunon, zer moduz? Ongi, Ongi? Ongi, bai. Bueno, konta iguzu pixka bat, nola dago Berriobeitiko egoera ekonomikoa gaur egun? Uste dut, edo okerrez banago Berriobeitik 10 kontzeju desberdinez osatua dago, Bai. Kontatu pixka bat egoera zein den? Bueno, egoera ekonomikoa nahiko ona da, baina baditu bi alde kontraesanak direnak esan dezakegu. Alde batetik, zorra handia dugu, 3 milioi eurokoa gaur egun, eta bestetik ez dugu arazorik zorra hori ordaintzeko, zen eta urtero milioi bateko superabi baitugu. Orduan, bueno, hori da pixkat orokorrean dugun egoera ekonomikoa. Eta zein izan da ekonomikoki edo ze evoluzio eman du ekonomikoki azken 50 urteetan gutxi gora bera, herriak? Bueno, hau betidanik herri nekazaria batez ere izan da, ere abeltzaina, baina bueno, duela 50 bat urte sortu ziren hainbat industrialdea eta gainera nahiko ezberdinak haien artean, zeren badago industria handia, ertaina eta gero ere txikia. Orduan, bueno, orain, gaur egun, ja jarraitzen du nekazaritza hemen izaten, baina batez ere hori industria. Erraten alda orduan industria horrek lagundu diola hemengo herriko ekonomiari, ez? Bai, noski azkenean ere udalari suposatzen zaio hori diru sarrera ohikoa edo trinkoa eta nahiko handia, ez? Orduan, bueno, horrek bermatzen du hori pixkate oreka ekonomikoa izatea. Eta pentsatzen dut ezberdina izanen dela Berriobeiti bezalako herri bat edo kontzejuan barrenin dagoen herri txiki baten arteko aldea, ez? Bai, noski hemen kontutan, esan duzun bezala, kontutan hartu behar dugu, 10 kontzejua osatzen dutela udalerria. Udalerria, bai. Eta haien arteko ezberdinak nabariak dira, alde batetik daukagu Artikal 4.500 biztanle dituela, eta bestetik herri txikienak 20 bat izango ditu, ez? Orduan beharrak eta egoerak oso ezberdinak dira. Tarteka baditugu 3 kontzejo 500 eta 900 biztanle artean dituztenak. Eta orduan, bueno, hori ez dakit zailtzen du kudeatzea, ez? Haien beharrak ere ezberdinak dira, haien egoera ekonomikoa ere oso ezberdina da, orduan, bueno, hori kontutan ere hartu behar dugu udaletik, pixkat gero hori gastuak eta dena, hori lehentasuna jartzeko gastuei. Eta zu alkate orde bezala nola, edo zein da sekretua ongi gobernatzeko herria? Ez dakit. Edo ez dakit baden? Ez dakit. Nik uste dut, esango nuke ez dagoenik, ez dagoela, zeren azkenean alkate, gobernuak, herri bakoitzak bere berezko ezaugarri ditu, eta ezin dugu esan hau horrela egiten da, edo horrela egin behar da. Esan dudan bezala oso egoera ezberdinak daude
kontsejuetan, orduan, hori nien naiz gai izateko, edo inori esateko nola gobernatu edo kudeatu behar den. Hala ere, nik azpimarratuko nituzke bi gauza argi izan behar direla nire ustez. Alde batetik, zure lehentasunak zeintzuk diren, hori argi izan behar dira hasieratik, uste dut, argi izateko zer egin behar dezun, edo non zure esfortzua edo zure ahaleginak non jarri behar dituzun. Eta bestetik, eskura dituzun baliabideak. Bai diru aldetik, bai langile edo laguntza eman dutenen aldetik. Orduan, bi gauza horiek kontutan hartu behar dira, zeren bestela agian jartzen dituzun abian proiektu batzuk eta gero ez zara gai aurrera eramateko, ez? Orduan hori garrantzitsua da. Eta gero, lehen aipatu dute langileak eta herritarrak kontutan hartu behar dira. Nik uste bai informazioa emateko edo bai azaltzeko zer egin behar dezun, zergaitik eta ere jasotzeko, ez? Bai, kritikak hor egongo dira beti, baina ekarpen guztiak interesgarriak izan daitezke edo gutxienez aztertu beharrekoak dira. Aipatu duzu dirua, ze aurrekontu izaten du udalak? Bueno, aurrekontua 4.500.000 euro gastuen aurrekontua da. Diru sarrera aldiz askoz handiagoa da, 5 milioi eta piko, ez? Zergaitik dago kontraesan hori ere nabarmenduko nuke, ez? Zergaitik sartzen, edo urtero, sartzen badira 5 milioi, zergatik ez ditugu gastatzen. Hor daukagu, Madrilen onartu zen, ez dakit, barkatu euskeraz nola, ley de sostenibilidad presupuestaria edo, eta lege horrek behartzen gaitu bankuei zorra ordaintzera. Orduan, eta jartzen digu gastuen muga bat. Orduan, naiz eta dirua izan, ezin dugu gastatu 4 milioi horiek baino gehiago. Orduan, hor lehentasuna ematen zaio bankuei ordaintzera, herritaren beharrak asetzera baino, edo. Orduan, hori, udal guztiei kalte handia egiten digu. Eta inbertsio horik egiteko asmorik edo inbertsioren, bai? Bai, aurreko legegintzaldian, egoera ekonomikoa nahiko kaskarra zen. Bai, krisian sartu da igual. Krisiak eta hemen egin ziren inbertsio batzuk oso handiak zirena, gero krisiarekin diru sarrerak jaitsi ziren asko eta ordaindu behar ziren inbertsioi hori, orduan hor sortu zen lehen aipatutako zorra hori, eta arazoak izan ziren gastu korrenteare aurre egiteko, ez? Orduan, aurrekoan ez ziren inbertsiorik egin, eta esango nuke ez ziren egin mantenimendu, oinarrizko mantenimendu bat, ez? Orduan, gu gobernura sartu ginenean, topatu genuen egoera nahiko kaskarra zen, ez? Orduan, egin ditu inbertsio batzuk, egin dugu edo berhartu dugu berriro mantenimendu hori pixkat zerotik hasteko eta hori. Eta gure asmoa dira inbertsio gehiago egiteko, orain egin ditugunak hor daude eta egingo ditugu gehiago eta hori ari gara pixkat planifikatzen edo. Eta proiektuak? Proiektuak, oraingo proiektuak edo eskutan ditugun proiektuak, inbertsioak orain arte batez ere Artikan egin ditugu, Artika Berri. Kontutan hartu behar dugu, Artika Berrin. Artikan 4.500 biztanle dira, eta
auzo edo auzo berri bat da, eta, bueno, gauza gutxi ditu. Etxe asko, biztanle asko, baina ez dauka zerbitzu gutxi, hori da. Orduan, bueno, hor, kirol pista bat egin dugu, edo egiten ari gara, ere erabilanitzeko gela, eta, bueno, poliki-poliki bagoaz gauzak egiten. Gero ere, badugu, Artikan ere, baina, bueno, hori ja zabaldu dezakegu udalerri osora, ez? Gabezi handi bat gaztei begira, ez? Gero eta gazte gehiago ditugu, eta ez dugu, edo udaletik ez da inoiz ezer egin, eta, bueno, gure hasi garaia martxan jartzen gazteri plan bat, eta, bueno, gazteekin ari gara lantzen, ea nola osatzen dugun, edo, baina, bueno, pizkat ja hori martxan jartzeko. Gero ere, orain abian jarri ditugu bi eremu baratzekin, herri baratzak edo, eta, bueno, harrera ona izan dute, eta ere proiektu polita da, elkar bizitzarako helburu handia du, eta, bueno, hori polita da, eta ere polita izango da, orain hasiko garen prozesu parte hartzaile bat Artikan, bueno, badago hor eremu bat, pizkat ze erabilera egin daiteke etorkizunerako eta hori, bueno, orduan hor prozesu bat egingo dugu herritarrekin, ea ze uste dute eta, bueno. Eta ikusi ze falta den edo ze behar dituzten, hori betetzen saiatzeko, ez da? Hori da, azkenean, bueno, egingo dugu 4 hilabete hauetan, eta hor Artikako kontsejuarekin kolaboratzen ari gara, eta hori da pizkat jakiteko zer nahi duten, zer behar duten herritarrek, eta ere haiek bere implikazioa lortzeko, ez? Azkenean nik uste dut herritarrok parte hartu behar dugu bizitza politikan, ez bakarrik bai kontsejuetan edo udaletan gaudenok, baizik eta guztiok, eta hori uste dut ez dugula ohitura, inoiz ez dugu egin, eta orduan ez dakigu nola egin, ez politikok eta ez herritarrok, eta orduan, bueno, helburu gure legeldirako helburu nagusietako bat zen, eta horretan gabiltzan, bai. Orduan etorkizunera begira hori sendotzea izango da? Bai, hori argi dago ere. Gu ere badugu beste gabezi bat, eta konpondu nahi dugu, baina ez da erreza zeren Madrilen lege honek ez digu uzten, baina kontutan hartu behar dugu 7.000 biztanle garela, eta bakarrik udalak... 7.000 biztanle denen artean, 10 kontzeju artean, Berriobeitin. Eta udalak 17 langile ditu besterik ez. Orduan hori arazo potolo handia da, zeren ez daukagu gaitasuna, batzutan gaitasunik, hori zerbitzuak ongi eman ahal izateko, eta hori orduan hori ikasten ari gara, aztertzen ari gara, nola saiestu pizkat, lege hori, hori langile gehiago izateko eta zerbitzu hobe emateko. Ere, datorren urterako aztertzen ari gara, herri txikietan, 6 herri txikietan, ez dago garraio publikorik. Hau da, Artika, Berriogoiti, Berriobeiti eta Aitzuainen badago hori mankomunitateko garraioa, hau da, Bilabesak. Baina txikiei ez da heltzen, eta orduan aztertzen ari gara nola eman dezakegun zerbitzu hori,
bai gu eta bueno, saiatuko gara ere Nafar gobernuarekin zerbait adostea, hori zerbitzu bat emateko. Hurbil daude, baina azkenean kotxerik ez duena ezin da mugitu. Eta herri txiki horietan badago bizia, oraindikan? Bai, badago. Herri txikien guztia badago ezaugarri nabari bat. Eta da, biztanle guztiak elkar ezagutzen dutela. Hori dauka alde on bat eta alde txarra. Herri txikiak nolakoak dira. Orduan, baina badute bizia eta batzuk dira barruko bizia, hor beste batzuetan gero parte hartzen dute antolatzen diren udalerri mailan ekitaldietan eta egitasmoetan. Bueno, ezberdinak dira, baina orokorrean bizia dute. Ia da, Iruñetik oso gertu gaudenez, guztietan, ere hauetan ertainetan, Berriobeitin eta Berrigoitin ere, badago jende franko bizi dela, baina nik askotan esaten du, lo egiten duela hemen. Erderaz ciudad dormitorio hori da, ez? Badago horietakoa, eta hori ezin daukatu. Baina, bueno, orokorrean badute bizia eta nik uste dut gainera jendea gero eta gehiago parte hartzen duela herriko bizian. Eta bukatzeko, zuri nola gustatuko zitzaizun bukatzea zura egintaldia? Edo zer mezu helaraziko zenien ere herritarrei? Bueno, niri oso garrantzitsua hartzen dut jendearen parte hartzea. Nik uste dut erronka hori argi lehentasuna izan behar duela, eta lehen esan dudan bezala, hori politikok ez dakigu nola bideratu, zeren ez dugu, edo ez da inoiz egin hemen, eta herritarrok ere ez daukagu ohitura hori, eta ohitura hori hartu behar dugu, eta oso garrantzitsua da, eta laguntza handia ematen du jendeak esaten dizunean, aizu, ez daki zergaitik ez duzue hau egiten, zergaitik hori ongi dago. Baina nik uste dut herritar bezalak ere aurrats bat eman behar dugula, ez bakarrik eskaerak helarazteko, baizik eta kritikak ere horiek iristen dira errezago, baina bai ekarpenak egiteko eta hori, ez? Orduan, gu gobernutik saiatzen ari gara hori lantzen, hori bermatzen, eta gustatuko litzaiguke hori badakigu 4 urtetan hori ez da lortzen, baina urrats hori ematea, etorkizun bati parte hartzailea izateko. Hori da. Eta gero ja, udaleko barneko funtzionamenduan ere gustatuko litzaidake hainbat prozesua, ez dakit, automatizatu izatea, ez? Zeren lehen zegoen alkate horiek, berak kontrolatzen zuen dena, eta hori ikusi dugu sartu ginenean, hasiko gara gauzak egiten, eta batean ikusten duzu hori udal funtzionamendua ez zela nahikoa gauza horiek egiteko, eta hori ere landu dugu, eta nik uste dut hori somatzen ari dela jendea, zeren azkenean horrek suposatzen du zerbitzuak hobeto ematen direla, ez? Eta, eta hori da. Bale, Koldo, eskerrik asko tartetxoa guzteatik eta gurekin konpartitzeatik. Eskerrik asko zuei. Eta ongi segi. Bale, eskerrik asko hori. Eta Berriobeiti inguruan jarraitzen dugu, oraingoan Aitzoain herrian gaude, eta hementxe dugu Txaro,
bertan etxe rurala duen neskatila. Egunon. Egunon, zer moduz? Oso ongi, Ongi. eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko zuri ere ustegatik tartetxo hau gurekin egoteko. Hombre, plazera handia da. Bueno, eta konta iguzu pixka bat, noiztikan duzu etxe rurala zuk hemen? Duela 3 urte, hasi ginen abentura honekin. Bai. Abentura erran duzu, pentsatzen dut zaila izan entzela erabakitzea egin edo ez egin etxe rurala, ez? Bueno, bai, gu familia bi besterik ez gara, eta etxea zahar berritu genuenean oso pozik egon ginen hor etxean, baina metro karratu asko dira, berotzeko, mantentzeko, garbitzeko, eta gero mailegua nahiko handia da. Eta pensatu genuen bihurtu, landetxea bihurtu, bai, eta horretan gaude. Eta, bueno, landetxea duzu, orduan, konta iguzu pixka zen olako profila edo kontsumitzaileak etortzen dire? Bai, normalean etxea ikusten dutenean, pagina web horrian, orduan erabakitzen dute gure etxea, eta normalean Iruñatik gertu izatea beste bentaja da edo bai. Eta, bueno, pentsatzen dut izanen direla epe batzuk hobeak landa etxe batera edo etxe rural batera etortzeko. Zein da normalian hilabeterik beteena edo turismo aldetikan? Bueno, gure etxean ongi egoten da urtean zehar, bai, berdin da. Orduan, hotza egiten duenean, etxean bertan oso ongi egoten zara tximenea pizten dutelako, eta sukaldea handia daukagulako, orduan denok elkarrekin gustora daudelako. Gure bezeroak, normalean familiak, lagun talde handi bat dira, eta nahi dutena da elkarrekin esperientzia polita izatea, eta gure etxeak aukera hori ematen du. Zuretzako ze abantaila du landa turismo batek? Nik uste dut turismo edo bizi bat ezagutu nahi baduzu, landa etxe batan sartzen bazara, murgiltzen zarela bizi modu batean. Ez da bakarrik leku politak ikustea, etxe batean sartzen zara eta ikusten duzu nola bizi izan dira, nola bizi garen, eta idiosinkrazia eta ohiturak nolakoa diran, modu batean guk bihurtzen gara enbajadoreak, ez? Eta horrek badu bere xarma, ez? Turismo aldetik. Hori familia hartasun hori, ez? Lortzen da klientekiko, ez? Guk ondoan bizi gara. Orduan, edotzen gauza behar badute, saiatzen gara laguntzen. Nora joan, zer erosi, non jan, ze ordutan joan, hori da. Badago, erran duzu normalean, lehenago egon garen hitz egiten, erran duzu normalean klienteak eta beti eskapatzen direla, berdin du, 4 egun, 2 egun, 7 egun, beti duzula etxe rurala nahiko betea, ez? Bai. Bueno, horrek erran nahi du, turismo aldetikan ongi dagola, ez? Herri hau alkate ordeakin ere solastean egon gara, eta baita komentatu digu nahiko ongi dagola, eta horrek ere eragina du, ez? Erran nahi dutena honekin da, turismoa etortzea herriarentzako ere ona dela. Gurentzat behintzat, bai. Eta nik uste dut guk saiatzen gara eskatzen errespetua. Disfrutatzen dute, baina hala ere gure bizia erakusten diegunez, nik uste dut errespetu horrekin sartu behar direla. Bai. Eta herriarekiko ere errespetua. Bai, hori da. Bai. Eta zure etxe ruralak ze zerbitzu eskaintzen ditu? Guk saiatzen gara atetik sartzen diren unetik esperientzia osoa izatea, esperientzia paregabea. Eta orduan guk ez dugu bakarrik ostatu alojamiento ematen. Guk saiatzen gara momentu guztietan haiek disfrutatzea. Eta orduan saiatzen gara
etxeko txoko guztiak garbitasun eta xarma bete haiek disfrutatzeko, bai. Eta normalean zein da trukoa kliente horiek erakartzeko? Sare soziala badute garrantzia handia horretan? Oso, bai, eta... Gaur egun batez ere, ez? Dagoela teknologia mundu hau pilpilean? Hau esaten dena oso garrantzitsua da. Gure web horria ere oso garrantzitsua da, bai, argazkiak erakusten baitute nola den etxea, bai. Eta gero oain zer idazten duten, bere esperientzia ondoren... Iritzia edo? Bai, iritzia, klaro. Zu erreserba egin baino lehen irakurtzen duzu beste batzuk zer idatzi duten. Orduan hori ere oso garrantzitsua da. Eta zuk aukeratzekotan ze aukeratuko zenuke? Edo hotela edo etxerrurala? Pentsatzen dut etxerrurala erranen duzula, etxerrurala duzulako. Eske oso ezberdina da. Desberdina. Bai. Klaro, nik hotela oso impersonala. Eta hotza igual, ez? Bueno, behar baduzu, hartzen duzu, baina oso impersonala da, eta guk aldiz ematen dugu justo kontrakoa. Etortzen direnetik gu badakigu zein diren haien izenak, nondi datozten, zer nahi duten, familia diren, laguna diren, ze bilatzen duten, eta orduan saiatzen gara esperientzia hori handitzen, eta paregabea egiten. Eta adibidez etxerrural batek zuk, etxerruralako nagusi bezala, ze mehatxu ikusten dituzu? Edo kompetentziak, hotelak dire zure kompetentziak? Bueno, ezberdina da. Guk adibidez, ez dugu logela suelto alokatzen. Hori ez dugu egiten. Guk aldiz etxe osoa eskaintzen dugu. Baina, klaro, 600 metro karratu kalitatizko betea, etxea babestuta dago Prinzipe Bianatik, bai, 1820ko urtekoa da. Eta orduan, sartzen zarenean, ikusten duzu nola bizi izan dira antzinakoak. Orduan etxe berezia da. Bai, oso berezia, oso polita, eta merezi du behintzat halako etxe batean egotea. Eta etorkizunera begira zein da zure helburua? Gu saiatzen gara, sartzen direnean hori esperientzia paregabea, polita, divertigarria, haiek izatea zertarako, izan ere nahi duguna da haiek itzultzea. Eta azkenean gurentzako gure esperientzia propio ere importante da, gu disfrutatu nahi dugu etortzen den jendearekin, eta orduan batzuetan atetik sartzen direnak bezeroak dira. Eta agur esaterakoan atetik joaten direna lagunak. Lagunak, bai. Orduan erraten alda 3 urte hauetan balorazio positiboa egiten duzula, ez? Guretzako esperientzia polita da. Ze guk oain zirkunstantzia ezberdinengatik ezin dugu bidaiatu, baina etxera etortzen direnean guk bidaiatzen dugu pixka bat haien lekuetara. Eta zu herrikoa zara? Bai. Zure herriak badu bizia? Bueno, Iruñatik gertu dago, eta horrek asko markatzen du. Baina saiatzen gara hori komunitate bat izaten. Eta mantentzen herri bizi hori, ez? Bai, saiatzen gara horretan eta egiten ditugu gauzak ezberdinak hori indartzeko. Hombre, pentsatzen dut arriskoa dula, hiri handi batin izatea handiztan deitzen dire erdera ciudad dormitorio, igual horrek badu arriskoa, ez? Olako herri txiki batek. Baina, duela gutxi ez dakit 20 urte edo horrela, jende asko etorri zen bizitzera, eta esan behar dut, etorri zirenak oso ilusioz handi etorri ziren eta murgildu ziren herri bizitzan, eta saiatu ziren bizia ematen, eta izan da oso ona herrirako, oso ona. Zerbait aldatuko zenuke? Bueno, bai,
beti, ez, hobetu bai. Hobetu aldugu gauzak. Adibidez, herrian badugu errepidea eta erditik pasatzen da, eta orduan hori soluzionatzea edo zaila da, eta hori ekialdean badugu kanpo de tiroa ere, eta nik uste dut etorkizunerako hori ja desagertu beharko zela, ez? Lurperatu edo desagertu. Eta gero, nik uste dut biztanle bezala egin aldugula asko gure herriengatik. Ez bakarrik saiatu herria polita izaten, ez? Parte hartzen edozen... Ekintzetan eta... Hori da. Bizia emateko. Adibidez, nik animatzen dut nire bezeroei gauzak erosten, adibidez, hor baratza Etxeberrian, Berriosuson, edo kafetxo bat hartu nahi badute, deportiboan, edo garagardo bat, jolastokin, edo bizia ematen. Bizia ematen inguruan dauden zerbitzuei azkenean. Ze azken finean horrek sortzen du herri bizi bat. Hori da, bai. Ze azken mezu helarazi nahiko zenideke telebistaren bertzaldetik ikusten ari den jendeari? Animatzeko landetxe batera etortzen, esperientzia ezberdina baita, eta nik uste dut benetakotasuna ikusi alduzula. Ez da por aventura bat, ez da antzerki bat, da benetako gauza bat. Bale, eskerrik asko, Txaro. Benetan, eskerrik asko tartetxau eskaintzagatik guri. Bai, eskerrik asko zuei, eta, mil esker aitzanera etortzeagatik. Ez da deus. Ongi segi. Bai, berdin. Eta Berriobeitiko euskaltzaleen sareko Aritz Mujikakin elkartu gara, berak kontatuko digu pixkoa nola sortu zen euskera sare hori. Nola, lehenbiziko gauza, Arratsaldeon? Arratsaldeon, berdin. Ongi? Bai. Lehenbiziko gauza ere bai, eskerrik asko etortzagatik eta tartetxau eskaintzagatik. Konta iguzu, nola sortu zen Berriobeitiko euskaltzaleen sarea? Sare hau orain dela 2 urte sortu zen talde bada. Orain dela 9 urtetik mugimendu pixka bat zegoen euskararen inguruan, baina, giro bat sortu zen, eta erabaki genuen, momentu bat zela elkartea sortzea, eta sortu genuen. Helburua zein izan zen? Gehien bat, herri askotan dagoen bezala euskara bultzatzea. Euskarari normalizazio puntu hori lortu nahian, euskara kaleratu, euskaldun garenak elkartu, ezagutu eta kaleratera. Claro, hor ere erran beharra da Berriobeiti dela udala eta daudela 10 kontzeju edo zenbat bai, ez? Claro, hor ere bai biztanle kopuru gutxi daude, euskera gutxi adituko da edo erabiliko da, eta igual horregatikan... Bai, helburutako bat hori zen. Dispertsiak digun arazoak, ematen digun arazoa, gure artean elkartzeko modu bat izan da. Sarearekin batera, bai fanfarria ere sortu da, dantza taldea sortu da, eta horrek ere lagundu digu pixkat sare hau aurrera eramatea. Ekitaldi, pentsatzen dut urtean zer ekitaldi desberdinak inen dituzuela, ezta? Bai, ekitaldi nagusia ekaineko lehenengo larunbatean izaten da, Berriobeitiko euskara eguna izaten da, goizean bai konpartsa, dantzariak, bazkaria, arratsaldean musika, dantza, euskara inguruan festa. Eta gero horretaz aparte antolatzen dituzute gauza desberdinak edo? 2 urtez behin korrikarekin ere jartzen gara buru belarriz, gure esku jaten da. Eta, aipatu behar da ere, udalean euskara teknikaria dugula eta beti bere laguntza dugula mai gainean, edo zer gauza egiteko.
Pentsatzen dut hasieratik onat izan direla, sumatu izanen duzuela aldaketak, ez? Pues igual hasieran jende gutxiago parte hartuko zenukeen eta orain ikusten duzu erantzuna, edo jendearen, nola erraten da, auzolanean aritzen zatela gehiago, ez? Edo jendea parte hartzen dula gehiago. Bai, hasieran bezala, hasieran igual 4-5 hasi ginean, eta girua sortzen hasi zen, eta momentua erabaki genuen zela elkarte hori sortu, eta horrekin lagundu digu bazkide berriak egin, eta gure artean ezagutzea. Nola dago euskararen egoera? Gutxi beti, zure zonaldean? Hombre, nik uste dut, azkeneko urte hauetan asko aldatzen ari dela, gehien bat, ikastoletan eta hasi ziren orain gurasoak garenok, kaleratzen guraso asko daude euskara galdu zutena, eta orain seme-alabekin eta berriro errekuperatzen eta animatzen direla ikusita euskaldun gehiago gaudela hemen inguruan. Etorkizunera begira zer erronka? Etorkizun hurbil erranen dugu? Edo helburu nagusia? Helburu nagusia euskara gehiago entzutea kalean. Eta helduen eta aurren arteko harreman hori gehiago sortzea euskararen inguruan. Ikusi dezatela euskara ez dela dereduko zerbait edo eskolan dagoen hizkuntza bat. Kalera atera behar dugun hizkuntza bat dela. Berriobeiti herri bezala ona da bizitzeko? Bai, dudik gabe, bai. Giroa dago? Bai, esan duguna, herri txikitako giroa dago eta gero artikako egoera bizkat bereziagoa izango da, kontzejo handiena delako, 4.500 biztanleekin. Ederki Aritz, bila hauxe izan da dena ez zaitxute denbora gehiago kenduko. Mila esker tartetxo eskaintzeagatik. Eta ongi segi eta segi euskaran alde lanean. Bale, mila esker zuei. Bigarte. Venga, berarte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.